Kaixo, Gabon, Claudio. Aizu, hor kontatu duzu, baina Bartzelonan bizi zineten, alokairuan? Bai. Galdera honako hau da. Etxe bizitza uzten duzue, eta momentu horretan zergatik ez zenuten ohiko etxe bizitza bat erosi, zergatik ez zenuten erabaki hori hartu? Arrazoi desberdinak egon ziren, bat prezioen kontua izan zen, jada alokairuak oso garestiak ziren eta eromena zen, eta beste alde batetik bidaiatzeko gogotsu geunden, ez? Eta izan genuen esperientzi bat autokarabanan bidaiatzeaz eta iruditu zitzaigun gu argazkilari bezala aukera ona izan zitekela lanean jarraitu bidaian eta beste modu bat bilatzea, ez? Hipoteka handi batean sartzea baino. Claro, hori da. Orduan, nolabait esateko, Eli, zuek nolabait egoera kudeatu egin duzu eta moldatu egin zarete alde batetik, zuen ogibidea edo zuek aldatu nahi zenuten bizitza, baina batez be, etxe bizitzaren prezio horrek edo prezio igoerak baldintzatu du azken finean zuen erabakia. Bueno, ez dakit hainbe, nik uste ez dela arrazoi nagusia, baina bai dela garrantzitsua, ez? Azkenean guk ere denbora nahi genuen guretzako, eta nahi genuen izan beste denboraren kalitate bat, eta hirian ez geneukan kalitate hori. Orduan, autokarabanak naturan egoteko aukera ematen duenez, hor geneukan ez alde garrantzitsu hori, eta hori, dena nolabait lotzen joan zen, eta alokairuarena ere, zati garrantzitsu bat zen. Oantxe bertan egongo da, baten bat zera pentsatzen, aizu, zaila izango da. Edo, ezan nahi dut, Eli, ohituta gaude, pisu batean edo etxe batean, betiko etxe batean bizitza egiten. Aldaketa handia da, zer da, esate baterako, ja dagoeneko aipatu duzu, igul natura hurbil daukazula, hori ere alde ona edo onura izan daiteke. Baina alde txarrak ere izango ditu hornek, ez? Gertuko jendea faltan botatzen da, ez? Batzutan, hainbeste bidaiatzen zaudenean, gertukoak faltan botatzen dira, eta gero badaude alako ohituta gauden komodidade batzuk, ez? Iturria ireki eta ura ez dela bukatzen, eta olako gauzak mentalitate aldaketa bat eskatzen du argiarekin, eta bar, baina guretzako ez da sakrifizioa handia izan, izan da moldatzea eta txip aldaketa egitea, baina oso ondo daramagu. Posten ez. Tolosan zaudete, Eli? Bai, momentu honetan Tolosan gaude. Eta hori, esan nahi dut, ibilbidea markatzen duzu edo nola antolatzen duzu, nola kudeatzen duzu hori? Behitu, bi arrazoi oso nagusi daude gure bidea erabakitzeko, bata da klima, nomadak egiten zuten bezala, ez? Eta txoriek eta egiten duten bezala, negualdean hegoalderuntz jutea gustatzen zaigu, eta hau da partean iparralderuntz. Eta beste bada lana. Argazkilariak izanik, badaukagu horre fleksibilitate bat mugitzeko, eta lana dagoen lekura, joaten gara gure etxe eta guzti, lana egin, eta jarraitzen dugu urrungo puntura, ez, nola gaite esateko. Edo, gure proiektuetan lan egiteko, denbora behar badegu ere, adibidez, negu honetan egon gara, erabat konzentraturik, jasota, eta hemen gure proiektuak lantzen eta berotzen. Askatasuna eman dizula alde batetik, hori ere, eta nabaritzen da gustora zaudete, Eli. Posten naiz, eskerrik asko, gurera etortzagatik. Eutxi goiari, Eli!